2008an Amarotzeko papelera arazo ekonomikoak zituela eta trasladatzea pentsatu zen. Orduan, Eusko Jaurlaritza, Diputazioa, Tolosako udala eta Amarotzeko papelera konbenio bat sinatu zuten. Eta hor pentsatu zen 360 etxe bizitza egitea. Eta pentsatu zen Amarotzen diru bat gastatu bartzala egoera horrei aurre egiteko. Horretarako 2 fasetan pentsatu zen egitea. Lehenengo fasea kokatu zen peatonalizazioan eta trafikoan. Orain gaude 2. fasean, dela dotazioak. Daukegu 1.100.000 euro zergak barne gastatzeko auzoan. Amaroz auzo elkartea udaletxeko onespenarekin lehenengo fasean egintzan bezala pentsatzen du auzotarrek erabaki behar dutela zertan gastatu behar den diru hori. Horretarako prozeso bat ireki nahian auzoan deialdi bat egin zuen. Lehenengo nahia izan duzan jakitea auzotarrek zertan pentsatzen zuten gastatu bartzala diru hori. Gero, bilera ireki batean, kontutan izan da buzoietan jasotako proposamen guztiak, denon artean erabaki izan 8 proiektu. Eta panel batzu jarri dira 8 proiektokin eta valorazio ekonomikokin. Orain, urriaren 18an, auzoetxen, Arratsaldeko 7 bilera irekia egingo da. 8 proiektotaz hitz egiteko, valorazio ekonomikoaz, debate guneaz, hemendik 10 urtetara nola ikusten dugu auzoa, eta gero ikusita ez dagoela diru nahikoa proiektu guztiak egiteko, bozketa batetaz. Eta hori dena hitz egiteko, animatuta, gonbidatuta gaude auzotar guztiak bilera horretara joatea. Orain auzoari aurkezten zaienean edo devoluzio egiten zaienean 8 proiektu hauek guk teknikariak azalduko dugu ze oinarritan, ze ezaugarri teknikoetan oinarritu geren proiektu hauek aztertzeko, ze kuantifikazio ekonomikoa daukaten proiektu hauek, eta logikoki horrek ekarriko du nolabaiteko debate bat zer eduki dezaken lehentasuna edo ze mailako desarrollo eduki beharko duken proiektu bakoitza, eta horrek eskartuko du pixka bat bai definitzea ze proiektua diren prioritarioak edo nolabait debate horretan auzoa zer izan behar duen, ez? Orduan, galdeketa, ahalik eta lasterren egitea gustatuko litzaiguke denoi, azken bina prozesuak hasi eta bukatu egin behar dira, baina nik uste dut ari gerala erizten momentu importante batera, ez? Behartzen duena pixka eta auzoari esaten zuen bera bezala, ez? Garapen bat etorriko zaigu etorkizun batean, mahai gainean ditugu auzoak hobetzeko aukera hau, orduan, hori, lehen bailen erabakitzea komeni da.